Pentsamenduak eta begirada Urte luzetan oiukatutako Euskal presoak Euskal Herrira da Ez dago harririk, mugia zintenik Ez da Euskal Herririk Adurik, jendea babarik Gatzela batean Zikatu egin Erlojuaren horratzek diote etengabe Denbora gehiagira gandela Bidean harri handiak daudela Tandik antzeko garaiz gaudela Ez dago harririk, mugia zintenik Ez da Euskal Herririk Adurik, jendea babarik Gatzela batean Zikatu egin Fresneseren etxetik 100 kilometrora Lasante Puerto eta Navalcarnero Alcalá Alakante edo Alborote Gartzelak